Musika zuzenean telebista saioa Gasteizera etorri da gaurkoan. Giante taldearekin egin dut hitzordua, Bonberene ekintzak zigilupean argitaratu duten 11 diskoa ezagutzeko. Gaurkoan gurean, post-hardcore erritmoak Giante taldearekin. Bueno, Giante taldea gara, Gasteiztik, Gasteizko laukote bat. Ni Asier naiz, Poke, Oki eta Mikel. 2016 urtean, hasi ginen honekin, pixkatola improvisatzen eta soinua bilatzen eta hortik post-hardcorean edo kokatu ginen. Eta horretan jarraitu genuen, This is Fine lehen diska atera genuen 2018an. Eta horren ostean egin genuen olako urte terdiko biratxo bat edo. Eta bueno, gero orain hemen gaude, 11 diska bukatu berri eta aurkezteko. Giante taldeak 11 izeneko diskoa aurkeztu berri du. Bonberenea ekintzak zigilupean argitaraturiko lana. Kantuen sorkuntza 2019 urtean abiatu zuten. Gure asmoa zen 2020ko udarako edo, gutxi gora bera ja estudian sartzeko. Baina etorri zen pandemia eta azkenean gure plan guztiak aldatu ziren eta moldatu behar genuen algenun moduan. Eta izan zen nahiko prozesu arraroa hori, ibili ginen, abestiak bazeuden nahiko landuta ja, eta hori, etxera sartu, 4 hilabete zer egin gabe, eta orduan horren ostean izan zen zerotik ikasteko moduko zehozer, Izan zen hori, abestiak berriro ikastea, zerotik. Berriro juntatzea izatea, eta hau nola zan. Eta guztia hau nola zan, eta abestiak nola ziren, ibili ginen 4 hilabete, stop, stand-by total, Eta orduan, jun ginen berriro erritmoa hartzen eta azkenean hori bukatu genituen abestiak, egin genituen demoak, landu genituen ahotsak eta martxoan, aurtengo martxoan, sartu ginen ja estudioan txapekin grabatzeko. Taldearen lehen diskoa This is Fine izenpean kaleratu zen. Taldearen nortasuna eraikitzen ari zen banda, eta disko horretan taldekideen eragin guztiak biltzen dira. This is Fine izan zen hori prozesu horren, edo ikasketa prozesu horren hasiera, Hasiera guztien moduan, daukazun guztia, laurok geneukan guztia batidora batetan sartu, play eman, dena burru bilborra, eta hortik hori ateratzen, Eta badago abesti bat honen soinua duena, beste abesti bat horren soinua duena, Eta horretan ere, junkinen gu ikasten, eta zuzenekoetan ere ikasten, eta beste talde batzuk ere ikusten ikasten, eta prozesu horren urrengo pausoa izan da hau. Eta nik uste, gure uste, diska honek badaukala horlako bloke izaera bat, Kompaktuagoa da, soinua abesti guztien artean homogeneoagoa da, izaera propioago bat dauka. Berak esan duen moduan, azkenean guk gure influentzia guztiak ezartu genitun lehenengo diskoan, eta atera zen horlako post-hardcore kutsu batekin, eta bigarren diska honetan, nik uste dut gure izaera topatu dugula edo nabaritzen dela hori, baina disko honetan nahaztuagoa dago dena, nire ustez.
Taldearen lehen diskoa post-hardcore erritmoetan zetorren. Disko berriaren norabidea ordea zabalagoa da. Normalean hasten gara riff batekin, gitarrekin. Eta gero ni ja hasi naiz, gutxi gora bera ritmo batekin sartzen. Eta agian, pentsatzen dut This Is Finen post-hardcoreen influenzia nabariagoa zela nire ritmotan, eta kasu honetan ez. Alderatzen baldin bat ditugu lehenengo diskako erritmoak eta diska hauetako ritmoak ezberdinak dira, eta basuaren eragina ere badago. Nik uste dut basuaren eragina nabariagoa dela diska honetan, aurreko diska baina. Sí, yo creo que siempre hemos tenido en esta banda ese concepto de todos los instrumentos importan, todos los elementos suman y ya en el primer disco creo que todos tienen una relevancia, pero en este se ha potenciado un poco más lo que estamos cantando de diferenciarlos más, mejor escucharnos y respetarnos. Había un proceso muy gracioso dentro del tema compositivo del bajo, que queríamos que tuviera como un poco más de groove, que fuera un bajo como mucho más rebuscado, con una línea mucho más enrevesada, más florituras, más definido y menos simple y que quede tan en segundo plano. Entonces, claro, teniendo guitarras que son tan agudas, tan estridentes, tan agresivas, sí que es cierto que hace mucha falta que tanto batería como bajo estén acordes entre ellas y que sumen una base gorda y fuerte para que se agarre todo entre todos. Base ritmiko indartsu baten gainean gitarrak zorroz sartzen dira. Zikinak dira, distortzioz beteak, erabatekoak. Bueno, gitarretan alde batetik soinuaren inguruan bai landu dugula gehiago, lehenengo diskan baino. Sartu gara gehiago soinua bilatzen edo ampliekin gehiago jokatzen, pedalak sartu ditugu, que no éramos mucho de meter. Eta landu dugu pixkat gehiago gitarren soinua, baina baita konposaketa prozesuan izan da edo bizi dugu nik uste, holako simplifikazio moduko zeo zer, ez? Ze lehenengo diska bazen oso, en plan, lehenengoa da eta sartu nahi ditugu gauza guztiak, eta ikusi hau, da venga, barrura. Eta honetan, igual ez dakit, hartu dugu holako mentalitate pixkat zuzenago bat edo, eta esan dugu, saiatuko gara hori gauza indartsuak egiten eta inpaktua duten gauzak egiten, baina bloke baten moduan, ez? Eta nik uste bi gitarrak landuago daudela bien artean, osea, kohesionatutago edo doazela. Sí. Yo creo que hemos sabido escucharnos mejor unos a otros, en general. O sea, yo creo que al final ese es el proceso de todo grupo y a lo largo de estos años pues vas viendo qué tiene más sentido, que a veces igual te tienes que guardar la chorra, ¿no? en el bolsillo. Y bueno, pues eso, menos rock y más, más equipo. Taldearen bigarren diskoa Tolosako Bonberenea estudioetan grabatzen da. Soinu teknikari lanetan berriz, Carlos Osinaga. Lehen diska Koldo Sagastumerekin egin nuen hemen Gasteizen, ez? Eta bigarrena pentsatzen geundenean, eduki genuen elkarrizketa hori, ez? Geldituko gara Gasteizko hori, erosotasunean eta edo saiatuko gara zeo zer ezberdina egiten, ez? Ondorioa izan zen, zertarako gaude honetan? Ikasteko, gauza berriak frogatzeko, ez? Eta orduan bota ginen un poco a la piscina, eh? Eta, karo, post-hardcore edo olako zeo zer eginda, burura datorren lehenengo izena, Carlosena da, Joan ginen berarekin hitz egitera, eta feeling oso ona izan gendu. Eta gainera, This Is Finen zegoen kanta bat azoka eguna izenekoa. Bai. Eta pentsatu genuen, bide horretara jo beharko genukela. Euskaren aldetik, bai soinuaren aldetik. Eta kantu horrek badu kutsu bat Lizagorena. Horregatik erabaki genuen. Disko berrian taldearen soinua indartu egin da, baina ahotsetan dago kantu berrien indargunea. Esan daiteke, bi abeslari dituela egun taldeak. Bueno, badau gauza nahiko nabarmen bat, badela maketetan nik egindako ahotsak, nahiko ez dakit agresiboak edo oihuka zirela gehien bat, ez? Eta bertan izan da, bertan egonda, berak bideratu gintuen, o bideratu ginduen, ez? Ahots horiek pixkat
agresiboak mantentzen, baina hainbeste oihuka ez egiten, ez? Olako gehiago, entre comillas, abesten, ez? Olako, ez dakit, 16 edo, bueno, berak bertan nola abesten duen Lisabon eta alde horretara bideratzen, ez? Eta nik prozesu horretan pilo ikasi dut, zen nik egia da, Mikelek badaki abeste, nik ez. Eta orduan, bertan ikasi nuen hori, nire ahots hori edo nire gauza hori bilatzen aurkitzen, eta hori gero diskan isladatzen. Taldearen soinua orain dauka identitate hori, ze bi abesle ditu eta bi abesleak dira, ez dakit hori, ekilibrio batetan edo. Sí, además ha sido una sorpresa porque, pues eso, Asier en el primer disco hacía unas voces más agresivas y yo tenía un poco el papel más de lo melódico y así, porque yo llevo muchos años ya cantando un melódico, así más blandengue. Y nada, y en este caso, pues a través de Chap y de todo el trabajo que hemos hecho, sí que descubrimos la verdadera voz de Asier, ¿no? Y que es increíble, realmente ha sido todo un descubrimiento. Y entonces han conjugado muy bien, de hecho es difícil a veces saber qué voz es cuál y creo que estamos contentos en ese sentido. Taldearen lehen diskoan kantu denak batezik ingelesez izan ziren. 11 diskoko kantu guztiak ordea euskera hutsean datoz. Euskerak ikusle eta taldeen arteko konexioa indartu duelakoan daude. Diska konposatzen geundenean ez genukan argi guztiz euskeraz izango zenik. Bai genuen argi ingelesez ez genuela egingo. Ze nik uste Mikelek beti idatzi du ingelesez bere bizitza osoan, ez? Eta genukan hori, lehen esan dugun moduan, ez? Zeozer berria frogatzeko, grina, ez? Baina bai, bira osoan, azoka eguna abestia jotzen genuen bakoitzean, sentitzen genuen olako konexio berezi bat edo olako zeozer, ez? Hori abia puntu hartuta, hasi ginen abestiak egiten, eta lehenengoa euskera, eta bigarrena ere, eta hirugarrena ere. Eta horrela, jun ginen abestiak euskaraz idazten, eta azkenean 11 abestiak euskaraz gelditu dira. Eta kuriosoa da, ze laurotatik bi bakarrik gara euskalduna. Eta orduan badaude abestiak igual Mikelek idatziak erderaz, eta nik edo okik itzuliak, eta gero guztion artean igual konponduak edo landuak, baina azkenean guztiak euskaraz gelditu dira. Eta bitxia izan da, gainera euskaldun berria naiz. Ikasi dut euskara 3 urtetan, beraz. Bideo horretan, lehen diskoaren diseinu lanean zuri-beltza zen nagusi. 11 diskoan berriz, gorria eta beltza nabarmentzen dira. Lo que comentabas de que antes era blanco y negro, ahora rojo, también la imagen que tiene, pues tiene mucho que ver con los contrastes, ¿no? Que hay también dentro de los dos discos, ¿no? Dentro de la música, dentro de las canciones, de las letras y de todo. Entonces, en el primero había fotografías de todos los temas que tratábamos en las canciones y luego en este pues es como una fotografía interior lo que queríamos plasmar, porque las canciones han sido de dentro a fuera, la otra vez fueron más de fuera al papel. Yo suelo trabajar con imágenes antiguas, entonces pues eso, a nivel estético pues tenía bastante claro por dónde íbamos a ir. La imagen que buscaba pues también tenía que transmitir un poquito ese rollo. Y luego toda la parte más introspectiva de los sueños, de temas que se trataban, de guerra, de memoria, recuerdos. Entonces todo eso, a través de la deformación de la imagen, me pareció, pues no sé, como para mí divertido hacerlo y luego también como que podía transmitir exactamente esa idea. Además, diseñar un vinilo es pues mucho más agradecido que hacer un CD, ¿no? Al final tienes mucho más espacio, sabes que los detalles se van a poder ver y en este caso, además, las texturas que utilicé, pues sabía que al poder plasmarlas así en un tamaño grande, pues iban a tener mucho más sentido. Kantu bat egiteko unean, lehenik musika sortzen du taldeak entsegu lokalean. Eta ondoren, doaz beti letrak.
kantu biluzi horietan sentitutakoa hitzen norabidean marrazten dute. Lehenengo diskan, prozesua izan zen kontzeptu bat bilatu, eta kontzeptu horren inguruan dena landu, ez? Kontzeptuak lagundu gintuen dena lantzen, eta dena bideratzen. Eta orduan, ze gustatzen zaigu frogatzea, ikastea, ez? Eta esan genuen, egingo dugu dena, aldrebez. Egin genituen abestiak, eta dena geneukanean, ez eginen laurok, eta esan genuen, bale, zer geratu da. Ikusi genuen hori, diska honek kontzeptu oso ezberdinak jorratzen dituela, igual gai intimoagoak, anitzagoak, eta bar, ez? Eta orduan, hortik etorri izan abesti bakoitzari hitz bat jartzea titulo moduan, ez? Eta hor, ibili ginen diskaren tituloa bilatzen, hitzak izena atera zenola ideia moduan, baina azkena esan genuen, 11 hitzak euskaraz badauka bigarren zentzu hori, ez? Esan dira multiple, anitza, asko, ez? Eta esan genuen, joder, perfektua da. Eta gero oki, konturatu zan, eta esan zuen, jode, gainera, 11 da bat, bi dira. Eta bigarren diska da, eta izan zen como explosión mental. Taldeak undergroundean kokatzen du bere musika jarduera. Edozein lekutan jo dezake taldeak, baina leku txiki eta gertukoak maite dituzte. This is Fineekin izan genuen aukera hori, jotzeko bai toki txikietan, bai toki handietan. Baina nik uste dut guztiok pentsatzen dugula undergroundean edo olako tokietan momentuz ikusten dugu gure burua jotzen. Nik uste dagoen edo existitzen den sarea ez dela gaur egun, ez dela musika mota baten ingurukoa, ez? Badela jendearen ingurukoa. Jende horrek programatzen ditu punk kontzertuak eta post-hardcore kontzertuak eta post-rock kontzertuak eta death metal kontzertuak, ez? Eta zirkulo horretan edo inguru horretan dagu erosoen sentitzen garen tokia. Ze gainera guk diskak edo talde honek ahalbidetu digun gauza politenetariko bat izan dela hori ezagutzea. Osea, justo zirkuitu hori ezagutzea eta jende guzti hori ezagutzea, ez? Ze, jode, badago hor satorlanean dabilen jende pila, eta jende hori ezagutzea eta kontaktu pertsonal horiek izatea, eta lagunak egitea, benetazko lagunak egitea, ez? Hori pasote bada. Eta guretzat hori izan zen como, que locura, ez? Eta hori ezagutzea izan da taldeak izan duen gauzarik politenetarikoan ikuste. Bai, orain da hori egiteko momentua, da guk egin behar genuen lan guztia diska grabatzeko egin da dago, eta hasiko gara ahalik eta azkarren zuzenekoak emanez, eta modu batean edo bestean gure diska zabaltzen. Bai, zabaltzen. Gure taldea ezagutzeko moduriko berenena da zuzeneko batean ikusten. Eta gainera gehien gustatzen zaiguna da. Así que, diska gaur egun, badago Gasteizko vinilora dendan salgai, badago baita Bonberenea ekintzaken webgunean salgai, eta gero gure zuzeneko guztietan ere, erosgai ere egongo da. Eta entzungai, plataforma digital guztietan, Spotify eta olako guztietan ere.